Eta erakutsi lan egiten duzu, Bueno, erakutsi ba hori be, pasentzi handizia, zein je, ardizinalen esan dutana pastorik pasentzi handizia bida, ba, honekin txakurrekin beste horren beste bida. Pasentzi itzela, ze, amarreti behatziken okerreikin dabe. Txigitzen ba hartu bidirez, ba lehengo aman ondorik edo, aiken ondorik edo berapen hobeto dakitzen, ondo dakitzen baten ondorik. Baina behin 10 bat hilabeterezkero, aparta hori bidire, urte beti hasia, berak ez zuten da jakin bidau, berari agirik eitxitzakola edo berari agintzizakola jakin bidau. Ez aikeri edo amari aintzuzakola da. Orduan ba, handik aurrera, ba, apurke, ba, urte bir orduko normalien, ba, eta bida etxeko biherrak ondoiteko modu. Eta gero ba, konkursurako, urte biaz, etateko onna bida, superra, onna bida. Da ba, urte biaz, etara ikitut, konkursura. Baina normalin, ataratera orduko, ba, pastore batzuk preguntetaztie, baukek etxeko biharrak eiteko mohoko txakorria, eta ba, etxeko biharrak onditu izak eta holanda, ba, eitu aprobaten neure ardezekin, eta guztetazako, eta, bueno, semana joko hau etxik, ba, 1.000 euro, eta, venga, hartutu, ba, eruten da, eta orduan, ba, oin be, konkursutan ontzungo ibiliotan, ba, Gabonzar bezperan saldu nuan, ba, etortzaten Gipuzkoatik, 500 ardi ikusela, eta bolako ze txakur bizitzen nahi dauela, eta ostantzin ardize burle ikitzela, eta holandan, ba, bastante gogorra zanen niri, eta ba, etorrik ikusi banda, guztozakon da hartu teruan, da ba, holan. Zer betean saltzen duzu? Oine, ba, horrek, nik 1.000 euro. Bai, oin, balizo baitu 1.500 be, batzuk salditu 1.500 be. Baina, nik 1.000 euro saltzen dudaz, ba, eukitxo da zele, 4 edo 5 ondorik erakusteko, ba, danari ezin erakutsi, eta, ba, are kendu eta gaztiri erakutsi. Da, oin be, ba, alen ibiliotan urte bizen, ba, kendu bot, baina beste bat aurten etara biot, da hori da, enbidana, beti barrizek atara, ze, beti bateaz badabiz, honek, hor batzu da bizi moduen, ba, igule, 6 urtin be, bategaz, txakur honak nosipinin urteten dau, beti ez, eta ba, areaz honagaz, ba, hor dabil, baina nik egiten dut, ba, hoxe, urten dabe, ba, saldu. Daro hila bestipeta, ba, saldu, oneri bestiri, etxendeko da zenari, ba, behin urti pasau eskeruen, ba, horre erakutsi, barrizek atara.